Jinkoak sortu dutut eta desegin. Haien arteko lehiaen odolaz ase, belhainko ikusi dutut jorten harrizko habegorri garez goitiken. Burdunontzi zeiharkatu dutut hutsaen lesiak, iganak ikusi sabela zabalik. Suia eta indarra baizik ez dututan ikusi. Hemen zenik etzen. Ordian, ageiak eta itzalak banaka izentatu dutut, ordenatu, librietan etzan, jakintzaen altaiak jaiki. Eta ze. Sentimentien jabarduetan galdu. Ikusi milaka amets lotan eta erdio bat mialietan. Txorta bat uturi gabeko erekan. Txorta bat, batin bat, bestin ez. Ikabat jatzari nahian. Jinkoak sortu dutut eta desegin.